Ay, ya, qué fea es. ¿A qué das? La mía tampoco es que sea... Zer dauka zure, Irunek? Zer? Olioa. Olioa? Edo olioa. Ah, pentsatut olio bat ekarri duzula. Olioa. Urdail azpikoa, Bai? eta gero kroketa batzuk hemen daude. Nork egin ditu kroketa, esan egia? Zuk egin dituzu? Pero, que no era posible. Aroa, zureak zer dauka? Zure pintxoak zer dauka? Zer dauka? Arrautza, patata Bai? y olio. Eta olio, eta zurea zer dauka, Aiza? Patata, arrautza, gatza eta olio. Pata- Eta ogia. Parkatu eta ogia. Eta? Ah, fata eta zureak zer dauka? Oinazkoaren bularra, Bai? olioa, espezie batzuk eta gatza. Eta ze espeziak ditu? Bueno, ez dakit. Izena ez dakizu? Gozoak dira? Oso ondo? Gero probatuko dugu. Beno, zer da hemen daukaguna, fata? Zer dela eta ez, hau dana, zer da hau dana? Grabatzen ari gara, ez da? Zer da, fata? Pintxoak, ez da? Nola esaten da konkurso? Lehiaketa bat? Pintxo lehiaketa. Pintxo lehiaketa, nortzuk hartzen duzue parte gaur, a ber, bat? Gaur, gara, ni, Fata? Aiza, Aiza? Aroa? Irune? Eta? Ez dago beste inor. Bueno, urrengo gunean besteak. Hemen ikusten dituzue, pintxoak. Irunerena, fatarena, aizarena, eta aroarena. Beno, lehiaketa hasiko da. Danok daukazue mailan papertxu bat, abisatzen dut. Gero, eskuak eukiko dituzue pizkat igual koipetxu eta ez hartu papera, erakutsi papera. Ez hartu papera danak koipestuta duzuenean, bale? Garbitu eskuak, ekarri behar dugu papera. Garbitu eskuak eta gero puntuazioa. Nola eman behar da puntuazioa? Indara, nola eman behar da puntuazioa? A ber, Taiz, Indara, nork? Itxura, Itxura? Zenbat puntu eman aldugu itxurari? Zenbat puntu, nork daki? Zenbat puntu nerea? Bost, edo lau, edo hiru, edo bi, edo bat. Batetik bostera. Imanol, eta beste puntuazioa zeri eman behar diogu? Zaporeari zenbat puntu eman alzaizkio? Yo doy un 10. Ez? Puntuazioa da batetik? Bostera. Guztira, elkartzen badugu gehien 10, bale? Eta berriro, ez ikutu papera eskuko ipestuekin, Bale? Beno, hasiko gara. Bakoitzak, hau konpartitu behar duzue 3 pertsona, Yo con Imanol.